Donostiako Hartzaiona katedraleko Mariaren bihotza besbatzak musika kontzertu arrakastatsua eskaini zuen joan den larunbatean Eskorialeko San Lorenzo monastegian. Kontzertuan zehar, Fernando Prado Gotzainak gogoeta egiteko zenbait testu errezitatu zituen. Kontzertuaren ardatza San Antonio Maria Klareten otoitz apostoliko izan zen, hau da, jangoiko ezagutu, maitatu, zerbitzatu eta laudatu. Joan zen asteartean Espainiako gotzainen batzarrak ezohiko osoko bilkura ospatu zuen. Fernando Prado Gotzainak bileran parte hartu zuen. Batzarrean 3 dokumentu onartu ziren. Espainiako Eliza Katolikoren erakundeen lanildoak, adingabei eta eskubidetan parekatutako personei sexu abusuen biktimen erreparaziorako plana eta erreparaziorako orientazio irizpideak. Datorren urtean ospatuko den jubileoari begira Donostiako Elizbarrutiko hainbat arlok bilera egin zuten ospakizunari buruzko gaia jorratzeko. Urte santuaren goiburua itxaropenean erromes izango da. Bilera horretan Donostiako Elizbarrutiaren 75. urteurrenarekin zerikusia duten gaiak ere jorratu ziren. Elizbarrutiak ekitaldi garrantzitsu azaroaren hasieran ospatuko du.